Kaixo eta ongitarri jakindunera. Gaur aldeidoi eta zetonei buruzko lehenengo ariketa ikusiko dugu. Kasu honetan, molekulak marraztuta ditugu eta izendatu behar ditugu. Orduan, hemendik ikasten bagara, lehenengo eta behin, gure talde funtzional nagusia ikusi behar dugu. Kasu honetan, alkohol bat daukagu hemen, eta karbonilo talde bat hemen. Zein da garrantzitsuena? Karboniloa. Orduan, hau, gure talde nagusia izango da, eta aldehidua ala zetona baden jakiteko, karbono hau primarioa ala sekundarioa baden jakin aldugu. Karbono honek, muturrean dagoenez, aldehido bat izango da. Hau da, karbono honek primarioa da. Orduan, alkohol honek erradikal bezala izendatu beharko dugu. Nola izendatzen da? Hidroxi aurrizkiarekin. Orduan, zein izango da gure lehenengo karbonoa? Gure lehenengo karbonoa aldehidoa dukan karbonoa izango da. Orduan, hemendik arantza zenbatuko dugu. Orduan, gure alkohola bigarren karbonoan geratuko da. Zein bat karbono ditukate nagusia? 4. Orduan, informazio horiekin ja izendatu aldugu molekula hau. Hau izango da, 2 hidroxi, erradikala lehenengo eta behin izendatu behar dugulako, eta gero kate nagusia izendatzen dugu. 2, 3, 4 karbono dituenez. But izango da, lotura guztiak sinpleak direnez an, eta aldehide bat denez al ipintzen da. Aldehidaren kokapena ez da adierazten zeren eta bakarrik aldehide bat daukagunez, hori izango da beti gure lehenengo karbonoa. Orduan ez da beharrezkoa ipintzea butan bat al, zeren eta beti izango da lehenengo karbonoa. Kasu honetan, 2 karbonilo talde dauzkagu. Eta 2 karbonoak primarioak dira. Hau da, hau aldehide bat da ere. Zer gertatzen da? 2 talde ditugunez, izendatzeko erradikaletan bezala egingo dugu, diala izango da. Orduan, gure kate nagusia 3 karbono dituenez, berdin da nondik hasten garrazen batzen zen eta 2 muturretan dago aldehidua. Orduan izango da, prop, 3 karbono dituenez, dituelako, lotura guztiak sinpleak direnez, an izango da, eta 2 aldehide dituenez, diala izango da. Hurrengo kasu honetan, lotura bikoitz bat eta talde karbonilo bat daukagu. Beste bideoan esan nuen bezala, karbonilo taldea azegabetasunak baino garrantzitsuago dira. Orduan, hau zetona bat izango da. Zergatik, gure talde nagusia daukan karbonoak sekundarioa delako. Orduan, hau zetona bat da. 4 karbono ditu kate nagusia, eta nondik hasiko garrazen batzen karbonil taldea hurbilen daukan muturretik. Hau da, mutur hauetik. Orduan, gure zetona 2. karbonoan geratuko da, eta lotura bikoitza 3. karbonoan. Informazio horrekin ja izendatu aldugu molekula. Orduan, lehenengo eta behin erradikalak ez ditugunez, kate nagusia izendatzen dugu lehenengoz. Zenbat karbono ditu? 4. Orduan, but izango da. Orain, azegabetasunak izendatzen ditugu, 3 en, eta orain zetonaren kokapena esaten dugu. 2 ona. 4. kasu honetan, apur bat zailagoa da, baina oso erraza da izendatzea. Kasu honetan, gure talde nagusia bentzeno bat da. Eta karbono batekin lotuta aldehide bat daukagu. Orduan, gure talde nagusia aldehidua izango da. Zergatik aldehidua? Zeren eta karbono hau primarioa da. Orduan, izendatzeko oso erraza da. Hau, bentzeno bat denez eta hau aldehide bat denez, hau bentz aldehidua izango da. Eta azkenik molekula hau daukagu. Hemen daukagu karbonil talde bat, metil bat eta beste karbonil talde bat. Orduan, kasu honetan karbonil taldea izango da gure talde nagusia. 2 daukagunez, ikusi behar dugu aldehidioak ala zetonak diren. Orduan, kasu honetan, karbonoa primarioa denez, hau aldehide bat da, eta karbono honek sekundarioa denez, zetona bat da. Ez beste bideoan esan nuen bezala, aldehidioak eta zetonak daukagunean, zetona erradikal bezala izendatzen da, eta gure talde nagusia aldehidioa izango da. Orduan, kasu honetan, kate hau aldehide bat da, molekula hau aldehide bat da. Zenbat karbono ditu talde nagusia? 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono. Eta nondik hasiko gara zenbatzen? Aldehidioak duen karbonotik.
Orduan, hemendik zenbatzen badugu, gure metila 3. karbonoan geratuko da, eta cetona 5. Orduan, lehenengo eta behin, erradikalak izendatzen ditugu alfabetikoki. Metil, oxo, baina aurrerago dagoenez, ipiniko dugu. 3, metil, orain, cetona, hau da, 5, oxo, eta orain talde gure kate nagusia. 6 karbono dituenez, X izango da, lotura guztiak simpleak direnez, karbono, lotura guztiak simpleak direnez, an izango da, eta aldehidro bat denez, al. Orduan hau izango da, 3 metil, 5 oxo, hexanal. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.